Kaixo, Juan! Eugeni, ze moduz? Ondo eta zu? Ondo, pozik gustora. Kontatuko dugu, begira, atzo astea zen, eta gau astea hemen gaude, osea. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuri gonbidatzeagatik eta zure txokoa zabaltzea niretako. Hora ikusten duzu, xumea da, baina. Xumea ez polita, beteta eta ondo. Joan, filosofia ikasi zenuen zure garaian. Nik filosofia gradua ez nuen egin. Nik egin nuen antropologia, beba. Antropologia? Nik egin nuen ekonomia ikasi nuen hasieran, gero antropologia, eta antropologiatik pasatu nintzen filosofian doktoregoa egitera. Nastu egina zerretzen Gasteizko Letren Fakultatean dago filosofia sailean, horregatik pentsatu dut. Bai. Antropologia ikasi zenuen zergatik. Galdera oso ona. Hasieran ikasi nuen ekonomia. Eta gustoko eduki nuen, baina ez, aldi berian ez. Zenbaki gehiegi, gauzak txikiegi, dana oso kuantifikatuta. Ez egon pentsamendu kritikorako leku askori, zegoen, baina ez asko. Eta hori bilatu nuen antropologian apur bat. Eta asko disfrutatu nuen, hortxe. Antropologian gehien bat lortu nuena izan zen nire barnean neuzkan hainbat eskema apurtu. Eta beraz, libreago pentsatu eta apur bat gauzak zabalago ulertu eta asko disfrutatu nuen. Egin nuen UNED-en, ez nuen Donostin egin nuen UNED-en. Eta orduan, eta lanean nengoela. Orduan egiten nuen urtero 4-5 ikasgai aukeratu eta horiek ikasi. Eta asko disfrutatu nituen, gogoratzen naz, gainditzen dituenean, zen urrengoa bilatzen, zer irakurriko dut, izango den, orduan, eta asko disfrutatu nuen. Eta gero, esan nuen, nahi dut, ni garai hortan nengoen lanean gobernuz kanpoko erakundetan. Zerra esaten da, nazioarteko garapenerako lankidetza proiektuak antolatzen eta egiten eta bizitatzen eta hola. Baina aldi berean horrekin nahiko kritiko. Ez dakit, ikusten nuen ez zala konponbidea. Ondo dago, baina hori ez da konponbidea. Eta hori antropologia ikasten nuen bitartean, lanean hortzen nengoen, orduan oso interesgarri izan zen, ikusten ditu hainbat gauza, eta gero antropologiak ematen zizkidan erramientak hori kritikoki ulertzeko. Eta bukatu nuen antropologia esan nuen, nahi dut, honen inguruan zehozer ikertu, baina apur bat abstraktuago, orokorrago, sakonago. Eta horregatik ikusi nuen tesia zala antropologian baizik eta filosofian. Eta hortik jarraitu nuen eta jarraitu nuen disfrutatzen, asko. Esan duzu gobernuz kanpoko zebaitetan zebile lanean ikasketak uztartuz, aldi berean, nik esan nahiko nuke edo jakinako nuke ikasketak ere laguntza moduan izango zenituela edo apoio hori emango zizutela. Asko, hasieran lan egin nuen, etorkinei Bartzelonan nengoen garai hortan. Orduan, lehenengo lana izan zen etorkinei laguntzen. Erakunde bat, etorkinei laguntzen eta asilo eskatzen laguntzen eta holako gauzak. Karo, eta jende hori badator beste kultura batetik nolabait ezberdina zarete, gara. Eta orduan antropologia ikasterakoan baita eskema asko apurtzen dituzu eta ulertzen dituzu gauza asko, bestela igual ez dituzunak ulertzen. Orduan alde hortatik oso ondo. Eta bestalde, gero lan egin nuen, gobernuz kanpoko beste erakunde baten garapenerako proiektuak antolatzen Hego Amerikan egiteko, eta hortxe bebai superinteresgarri antropologia ikaste aldi berean pluraltasuna ulertzeko beto eta ezberdintasunak eta nire buru apur bat irekitzeko eta orduan oso lagungarri ikaste aldi berean, bai. Galdera bat,
kreatiboa egingo duzut, Venga, bota. esperimentala. Ez duzutu, hitz bat galdetuko duzut zer esan nahi duen zuretzat, eta zuk esan nahi duzuna, Aurrera. alteratzen zazuna, eta isilik edutzen bazara ere, hori ere erantzuna da. Ikusiko dugu, oso ondo. Zer da zuretzako etnografia bat. Etnografia, Ba, izango nuke... A ber, hori ikasi nuen oindala asko, a ber, saiatuko nahi zeo zer esaten. Gero nik esango dut, Oso. Biau. Gainera zuentxe zabiz hori ikasten, Bai, orduan, vale. Nik esango nuke, nunbaitera jun, ezberdina den leku batera jun, eta saiatu hango bizimoduaren deskribapen bat egiten, baina horrek sortzen dituen arazo guztiekin. Ez dakit deskribatzen dugun hantxe dagoena, edo gure aurreiritziak horren inguruan, ez dakit, zaila izaten da. Nik ez dut inoiz etnografia egin. Egin nuen antropologia ikasi, baina bere ala junditzen doktoregoan filosofia egitera. Orduan, lana ez dut egin. Baina hori esango nuke, eta badakit horren inguruan debate asko daudela, baina hori esango nuke, zeuria? Niretzat etnografia da, zuk esan duzu kanpora jo, baina ni hemen ere geldituko nahi, leku batera jo, parke batera, kalea, errekara, tabakalekara, edo zen lekura, eta ikusi zer gertatzen den, eta nolabait kontatu betatzen ari dena. Orain dela gutxi egin dugu halako ariketa etnografiko bat, eta pila bat disfrutatu du. Pila bat. Bai, nire definizio izan da apur bat klasikoago, kanpora jun eta venga, Juan, sartuta zaude, Juan. Eta baina filosofiaka pasatzen mastera egitea eta suposatzen doktoradutza ere, zer eman duzu filosofiak? Asko. Gehien bat bilatu nuen, hau da, ibilbide luzea egin nuen gauza ezberdinak ikasten eta esperientzia ezberdinak izaten, eta nolabait aurkitu nuen filosofian nahi nuena. Apur bat egarria daukasunean eta hura aurkitzen duzunean, holako zehozer, ez? Bapatian esan hausen nengoen bilatzen eta aurkitu dut azkenik. Eta eman didana da, nolabait, apur batik potoloak dira, baina ni neu izateko modua. Zan nahi du txikitatik beti asko pentsatzen duen eta beti neukan jarrera bat abstrakzioera juteko, eta beti sakontasun gehiago bilatzera galderetan, ez bai, baina hori zergaitik eta ze dago horren azpian, eta orduan filosofian aurkitu nuen behar nituen erramienta, ez guztiak, baina erramienta asko, apur bat galduta nengoen hainbat galdenen inguruan, behintzat zehozer sortzeko, zehozer behintzat pentsatzeko, eta orduan hori, esango nuke erramientak barruan neuzkan hainbat korapilo, apur bat behintzat askatzeko, guztiz ez askatu, baina, behintzat lan egiteko hietan, bai. Filosofia polita da, oso lehorra eruditzen zaten, segun zen momentuan oso ahotza horregatik filosofia ulertu behar da eta engantzatu behar da. Bai, ez da erresa. Beste kontzeptu bat filosofian atentzioa deitu diena epistemologia edo ezagutzaren teoria. Bai, oso garrantzitsua. Nola garen gai gauzak ezagutzeko eta bai, eta horren inguruan dauen hausnarketa dana. Bai, horregatik filosofian interesgarri da. Filosofia ikasten ez baduzu esatu duzu
bueno, ezagutza, zeo zer ezagutzea hori Bai. hortxe dago, bai ezagutzea, eta gero filosofiak ez derakoan konturatzen zara horren inguruan beste mila galdera urteten direla, eta orduan egiten duzu, jo, ez nekien hause hortxe zegoenik, eta ez dakit. Antropologia gradua eginda eta filosofian mastera eginda, masteran beste hainbat gauzen artean ze konklusio ateratzen nuela esan dezakezu. Nire ikerketan, eta doktoregoan be bai. Bai, Beitu, nik aztertu dut Nazio Batuen erakundea. Eta Nazio Batuen erakundeak ze dioen garapenari buruz, eta pobrezia eta lako gaiak. Eta aurkitu dudana izan da apur bat gai horietan lanean nengoela Bartzelonan, sortu zitzaidan intuizioa. Diskurtso horiek gauzak aldatu beharrean egiten dutena da gauzak ia berdin mantendu. Orduan, Nazio Batuen lana ez baduzu kritikoki aztertzen, ematen du, ari direla gauza asko egiten, eta gauza asko egiten dituzte, baina benetazko eraldaketa ez da ematen. Hori, ez da nire tesiaren aurkikuntza handia, hori nahiko nabaria da, baina hortan ibili nintzen aurkitu nuena da, jende asko hurbiltzen dela Nazio Batuen erakundera ikerketan perspektiba politiko batetik, edo ekonomiko batetik, baina filosofikoki ez dela hainbeste egon, nahiko gutxi egon dela. Eta horregatik gauza asko zeuden esateko, eta nik neria esan nuen, esaten ari naiz, eta bai, hori izan da. Orduan, esan didazu, barkatu, ze ondorio? Bai, garapenaren diskurtsoak azkenean murrizten dute pentsatzeko gaitasuna, eta txikitzen dute etorkizuna ulertzeko nolabait etorkizuna murrizten dute. Gure gaitasuna etorkizuna ulertzeko asko murrizten dute. Eta hori pena bat da. Bai. Zergatik erabaki zenun doktoregoa egitea? Asko gustatzen zitzaidalako gai bat hartu, eta sakondu, eta irakurri, eta bilatu gehiago, eta nik pentsatzen duena zalantzan jarri, eta gauza berriak aurkitu, eta azkenean doktoregoa da purgatori. Hasieran planteatzen duzu zehozer, gero 1000 zalantza dauzkazu, galduta zaude 1000 aldiz, baina bidea egiten duzu alduzun moduan, eta azkenean heltzen zara nun baitera, ez zara inora heltzen, beti zaude bidean, baina azkenean ematen diozu forma, eta zate duzu, asko ikasi dut, eta espero dut, bestiekin hause konpartitzea, eta orduan egin nun asko, banekien disfrutatuko nuela, o pentsatzen nun disfrutatuko nuela doktoroa egiten, eta disfrutatu nun asko. Baina gogora izango da, ez? Segun, nik ez daukat oroitzapen txarri, ez, nire kasuan oso positiboa. Bai. Gertatzen dena da aurretik lanean ibili nitzela. Orduan sartu nitzenean hori egitera, oso argi neukan hori egitea nahi nuela. Eta behar bada jendeari gertatzen zaio, ez dakiz ere egin, doktoregoan sartzen da, eta konturatzen da ez dela ematen duena. Baina ni banekien zezan, sartu nitzen, eta disfrutatu nun asko. Bai, beka bat lortu nun hori egiteko Eusko Jaurlaritzarena, orduan horrek errezten dizu hortan zaude, 4 urte. Eta gogorra, behar bada rutinak, apur bat gogorra dira, egunero irakurtzen, egunero gauza bilatzen, egunero idazten saiatzen, baina ni banekien zen nahi nun eta disfrutatu nun asko, bai. Nola eramaten du tesiko ikasle batek esan duzun rutina hori? Zer? Rutina hori? Zelan? Uste dut oso ondo ezagutu behar duzula zure burua, eta egokitu zure rutina, zure ohiturei eta zure izakerari, eta bilatu zure modua produktibo izateko. Bestela oso erreza da sartzea rutina batzutan non azten zara gutxiago egiten, aspertzen zara gauza batzutaz, eta jende asko tesiaren doktoregoaren bidean askotan usten, batzuk usten dute, ez diotelako zentzurik ikusten. Orduan horrekin kontu asko behar da.
ni nahiko rutinario naiz eta gustora ibili nintzen. Eta gainera, abantaila bat geneukana garai hartan, uste dut gaur egun berdina dela, lanea egiten nuen, batzutan unibertsitatean, beste batzutan etxean. Eta hori ondo nahaztuz, ez dakit, atsegin egin zitzaidan, bai. Filosofian, igual galdera tontoa dituzte. Bota. Filosofian, ze autore duzu gustoko? Behitu, azkenengo urtetan, guztiz filosofo ez dan bat. Da Ernesto Laclau. Da politikan ibili dana, ni doktoreoa bukatu nun, eta junitzen 2 urte Inglaterrako unibertsitate batera, non bera egon zan lanean hortxe. Essexeko unibertsitatea. Eta hortxe bere obra ikasten ibili nintzen, eta oso erakargarri egin zitzaidan, ze nolabait berak landu du nik behar nuen zehozero. Berak eman zizkidan, hau da, nik nahi bat gauza aztertu eta zehozer esan, eta ez nuen aurkitzen zelan. Eta bere lanakin aurkitu nuen, tipo honek esaten du nik behar dudan, orduan ondo irakurri, ondo ulertu, eta gero bere bitartez egin dut lan asko. Eta gero bera ulertuta, azkenen urtetan bai Jacques Derrida. Jende askori ezago gustatzen, baina eta ulertu daiteke arrarua dala eta behar bada gauzak ez ditula argi esaten, eta behar bada bere sistema o bere filosofia osoa askotan ematen du zentzu ez daukala, baina niri eman dizkit erramienta asko beste modu baten pentsatzeko, orduan, bai, esango nuke horiek, Laclau eta Derrida. Niri txikiegia zure ondoan, baina... Jon Stuart Mill. Pila bat bere utilitarismoa zer den jokaera etiko bat, eta pila bat gustatzen zait. Eta hori lehenengo mailan zaudela, ez esan didazu. Dekan ikusiko dituzu, ikiko duzu. Pila bat, orain gaude kantekin pixka bat zailagoa. Pixka bat, ze mil irakurtzeko ez da inzaila. Nahiko ondo ulertzen da. Baina Kant, ez disexio egin behar da apur bat sartu, eta beti dago zer gehiago. Eta gero, Hume gustatzen zait. Bai, eragin handia Kantengan. Klaseak ematen dituz. Bai. Gazteiz. Hori da. Zein da zure helburua klaseetan irakasle bezala? Asko daude, baina aipatzeko bat da Gasteizeko ikasleak ez dira filosofia ikasleak, dira historia, artearen historia eta geografia ikasleak. Orduan, kasu askotan, heltzen dira lehenengo klasera, apur bat pentsatuta, filosofia zer da hori, ez dut nahi, ez da entzun ere. Orduan, kurtsoaren, da filosofiaren historia nolabait ematen duguna. Nik ematen dudan kurtso hori. Orduan, erronketako bat da ulertzea filosofia zer dan eta ulertzea zergaitik filosofia beharrezkoa dan. Hurbiltzea filosofia, ez ikustea zer arrotza bezala eta hori zuendako. Ez ikustea beharrezkoa dela gaur egungo edozein gauzatan badagoela modua hausnarketa filosofiko bat egiteko. Eta hortan saiatzen naiz nolabait, orduan gusto hori suspertzen sortzen. Eta uste du lortzen dugula, ez? Ni bakarri batzu egon zinen Mikel Torresekin eta besteekin bebai, uste dut lortzen dugula kurtsoan zehar ikasleen jarrera filosofiarekiko positiboago izatea. Orduan zentzu hortan, hori izango zen apur bat helburuetako bat. Eta gustatzea azken finean. Hori da. Juan, zer musika entzuten duzu? Hau da filosofia baino zailagoa, azken aldi honetan ez dut asko entzuten. Badakit ematen du lapur bat hola, lehen entzuten nun asko. Baina azkenen urtetan ez, eta ez dakit oso ondo zergaitik. Gogoak igual, Juan egin zerkizu. Ez dakit, behitu, igual entzuten nun musika... Ematen nion musikari
balio identitario bat, uste dut. Eta entzuten nuenakin hola, identifikazio bat sortzen nun, eta bapatean konturatu nintzen hori ez nuela nahi. Taldeekin identifikatzea, o abeslari batekin, eta apur bat sortu zitzaidan, apur bat hola sentsazio bat, ez dut nahi rutina hortan jarraitzea. Eta igual horregatik apur bat jarri nun distantzia musikarekin, triste da, Edozein kasutan, zuzenean baldin bada musika, ia edozein entzun dezaket. Asko gustatzen zait musika, eta jo izan dut taldetan, eta orduan... Bai. Bueno, Inglaterra, behitu junitzen, esan dizut lehen, Inglaterrara ikertzera junitzela 2 urte. Eta antxe ezagutu nun lagun bat, alemana, Phil, oso lagun honak egin ginen, bera gitarra jotzen zuen, nik bateria, eta zizin ginen jotzen elkarrekin, eta gero disko bat grabatu genuen. Bai, eta hortik dabil. Eta orduan, zuzenean baldin bada, esango nuke edozein gauza gustora entzuten dudala. Baina oindala asko ez nazela etxean musika entzuten jartzen. Triste da, baina... Egoak bueno, egualo. Zer dira egoak? Zer dira egoak? Ba. Hola, orokorrian. Egoak ez zaude talde baten ikerketan egoak. Egoa. Bai, egoa. Egoa. Egoa da ikerketa instituto bat, EHUkoa, eta nik doktoregoaren ondoren beraiekin egin nuen lan. Nire beka postdoktora lortu nuen beraiekin, eta beraien bitartez egin nuen lan, eta Inglaterra junditzen nian, beraiekin junditzen nola baito, eurak lagunduta. Eta orduan, egoa da instituto bat nahiko handia, lan oso ondo egiten duena, oso serioa, eta lan egiten du, nik ikertzen duen hortan, garapena, eta pobrezia zer dan, eta holako gauzak. Eta orduan, eta momentuz, izan nahi dut oraindik ikertzailea naiz egoan, eta hori izan da esparru bat, non ni ikertzaile moduan hasteko, laguntza aurkitu dut, eta lagun asko, eta oso positiboa. Baina, Juan, guzti honetatik kanpo, zer gustatzen zaio egitea, zentzu dira zure zaletasunak alegia. Beitu, oindala 2 urte aita izan nintzen, alaba eukin nun. Zoriona. Eskerrik asko. Eta hortik zaletasunak ez dakit nora junzien, baina desagertu ziren. Ja, denbora murriztu zen, eta ja, denbora luze baten ez duteuki denbora asko zaletasunak lantzeko. Baina asko gustatzen zait mendia, gero ni arrasatekoa naiz, eta antxe nire familia dauka baserri bat. Orduan, hortxe gotea niretako da munduko gauzarik onena. Orduan, nire zaletasun handiena izango zen, baserri hortara jutia eta hortxe gauzak egiten egotia, bai etxean kanpoan, barruan, hortxe asko disfrutatzen dut, eta guztiz deskonektatzen dut beste, esan duzu, filosofiatik antxe nago filosofiatik bai. Galdera, hau, erreza irudituko zaizu, zabiltzan esparrua baten, baina beti egiten dut galdera hau, pertsona denei, eta da bizigaren mundu honetan gizarte nahastu kutre eta zogarri honetan zure kezkak izango dituzu, zentzuk izan daitezke loak entzun dizuten mamu horiek. Bi esango nituzke, nahiko Bai. bi maila ezberdinetan. Alde batetik, guztioi inporta zaizkigunak ontxe mundu mailan gertatzen diren gauzak, eta gero horiek gurean hartzen duten forma eta asko arduratzen daute, eta ontxe alaba eukidu dela beste modu baten, sakonago baten, lehen zan, egingo dut, ez dakit, konponduko gara, ontxe alaba utziko dut hemen juten naizenean. Orduan, zeintzu hortan, olako arazoak, guztioi arduratzen gaituzten arazoak. Eta gero beste maila baten, esan duzu zer, kentzen dizut loa, nolabait beldurra diot, heltzea egun bat etorkizunean, non konturatzen naiz bizitza ez dudala bizi, ez dudala aprobetxatu. Horri beldurra diot.
Eta horre daukalde ona, saiatzen naizela bizitzen. Bai, Eta egunerokotasunean gauzak egiten eta disfrutatzen eta pentsatzen ez dut nahi, egun bat heltzean hona izaten dut, Dios, pasatu zait bizitza eta ez dut ezer egin. O ez dut disfrutatu, o ez dut bizi. Orduan, beldur hori, baina beldur horren alde ona da horrek motibatzen dauela gauza berriak egitera eta disfrutatzera azken finean. baina zoriontsua zara. Bai. Bueno, ez dakit zer dan zoriontasuna, baina bai. Bai, zure bai. Zoriontsuena, oso. Ba, hori da azkenian, ez? Gauza garrantzitsuena. Jarraitu dezagun. Hori da. Juan, mila esker. Zuri. Etortzeagatik benetan. Zuri gonbidatzeagatik eta hain gustora esparru positiboa eta bai. Eskerrik asko. Bilaleko diego, agur bat Bai. Google ikuslea. Gainera, orain arte ikusi badute asko da. Bai. Agur! Beno, arte, agur.